Izenak berak esaten dauen moan, Oñatiko kale zaharra, kale zaharra da, aspaldikoa. Aspaldikoa bai, baina noizkoa, eta ze bilakara eduki dau bere historian zehar. Horrei danak, galdetuko xau gaurko honetan, oingo izana atalian, Oñatiko kontuak ondo baino hobeto ezagutzen dituen lagunari. Gerardo Elortza, kaixo? Kaixo, egunon. Egunon, askotan etorten gara gu zeugana, Gerardo, Oñatiko historia kontuak galdezka, izan be ondo ezagutzen dituzuzuk, baina kale zaharra bereziki ondo ezagutzen duzu, ze bertan jaixotakoa zara zeu, Bai. Eta bizitzan zati haundixena be bertan bizitakoa, Bai, ez da? bertan jaixoa menti berau, eta bizi be, hementxe bizin orte urrengo kantu batia. Bai. Hori da, gerotxo fango gara bertara. Esan dugu, kale zaharra, kale zaharra dala, baina noizkoak dira lehenengo referentziak? Bueno, lehenengo albiztia da dia erdiarokuak, jakina Oñatik ez dako bergarak edo arrasatek edo aukeleki emoan jaiotza agiririk, ez dako karta popularik, Oñati jaurerri bat izan zelako eta gero konderri bat Gebaratarren menpian, ez da, haien mendian. Eta orduan, erdiaroan dokumentu batzu badia 13. emekoa, baina ez dira oso fidagarrixak, apokrifua dialako. Baina 14 eta 15. menditik aurrera, fidagarrixak badia. Eta orduan, 15. mendian behintzen, badakigu kale zaharra benetan auzo importante bat izan zala. Eta hemendik beheruntz, gero ikusiko dugun moduan, San Miguel parrokiziaren inguruan sortzen da lehenengo gune historiko importantia Oñatiko herrixan. Eta horretik da, agerketan da, Rua Vieja moguan edo kale zaharra moguan, nahiz eta izenez aldatu askotan. Hori da, kuriosua da, lehenengo aipamen horreitan, 15. mendeko aipamen horreitan, zaharra izenakin agertzia. Ez da horrek esango dau, atzetik, historia bat eukiko? Bai, horrek esango dau, beste gune bat bazala, oingo plazatik gora, eta azan kale barrixa, klaro, kale barria edo kale barrixa, bai. Eta orduan bi gune hori bentzet, 1930 laroi orduoko nahiko itxuratuta duzen, bai. Aipatu duzu, hainbat izen eduki dauela kale honek, eta kalea berabe nolabait luzatzen joan dela esan geke, ez da? Hasiera baten tramo bat hartzen eben, eta gero eta geixo. Bai, hau zatik kale zein ja. Lehenengo Eliza ingurutik hasita beheruntz, eta lehenengo kantoiraino, gero bigarren kantoiraino ingo zen, eta hori badakigu ziur, 1930 orduko hori modututa eta moldatuta duela, lehenengo zati hori. Gero bigarren zati bat izango zen, hortik Lizaur kalea dan inguru hortaraino, eta handi bera 16. mendetik aurrera edo. Orduan, 3 zati nagusi behintzat egongo zian hemen, kale zaharra mogun oin zeuketan dugun hortan. Baina, gero izenak, nahiz da, kale zaharra izena beti hor gelditu, mende batetik beste aldatu oso handia. Hori da, hau oin kale zaharra da, hau kali hau berau, baina garai baten San Miguel gunia moduan, ez da? Osua moduan ezagutzen zen hau eta aldameneko kalia. Bai, hau ongo zen lekutik, zazpibi eta txaketueneko bide gurtzi bezatezako, gero hemen tabernia dagoelako txaketuen, ez da? Baina hemen zazpibietatik lehenengo kantoiraino izango litzake San Miguel auzua bai, kale zahar horren barruan. Baina kale hau bakarrik ez, hor beheko kalia eta goiko kalia be, San Miguel moduan ezauketan zan orduan. Eta hortik beherako, beste bi kantoi hori izango ziren San Anton auzua. Hori gero ikusiko da, ermita bat egulako San Antonen izenian, eta orduan ziren kale zahar barruan, baina bi zati lez. San Miguel auzua eta hortik bera San Anton auzua. San Miguel lehenengo zatixe eta San Anton hortik berakoa. Eta kale moduan, kale importanti izan da, Oñati mailan. Ze garrantzia komertzialki, jentia bizizalako? Garai batia, jente geixen hemen bizizan, mentzat 15. mendeko dokumentu horretan garbi ikusten da, familia geixen hemen eusela, kale barrixian da Santa Maina baina geixen, eta, egon dia, denda asko, tabernak, ostatuak, lehenengo bankuak eta diruditxiak eta artiza asko bai. Guk ezautu ditugu kale honetan, 3 zapatari. 3 zapatari kale berdina. Kale honetan bertan, bai. Eta hortik aparte, okinde izak eta harakinak eta,
komertzia asko, janari denda asko. Naiz eta azken urte honetan aldaketa izugarri egon dira, arlo horretan beste herri askotan bezala. Hori, apin bat zabaltzen joan dalako baita herrira, ez? Komertzioa, o beste herriko beste parte batzuta baita, ez da? Edo, denda handixok jarri joanetik, eta, erosteko itxurek eta aldatu egin direlako, ez da, neurri handi batian. Bertako etxiak gainera, edo eraikinek gainera, erabilera asko uki dituzte urtian zehar, urtiekin, ez da? Urtien puruz, garai baten gauza bat zanak, gero beste bidurtzen zen, eta hor bai egon da nola baiteko, historian arrasto hori, ez da? Bai, ametxe kale hortan bertan, hor beratxo dauzen bita barna, guk hori, gure mutiko denparan hori denda, izan zen denda oso burdina denda, ferreteixia eta janari xape bai, eta orduan denda oso importante bat izan zen, hori 19. mendian buk hasi eta isa 20. mendiaren erdi alde guztia hor dendak egon zian. Eta gero, dendak kendut oin bita barna dauz, esate baterako. Edo ostatuak, ez da? Ostatuak, hotelak, fondak, horreipe gaur egun ez dauz, baina egondakoak. Bai, hemen egon zian, lau ostatu mintet, hemen txebertan egon da fonda komertzio izenekua, gero izarra izena ebeuki eben, hemen banketxe bat dagoen lekuan, ona, taberna dagoen lekuan hori hotela izan zen, beratxo egon zen beste bat, fonda San Miguel izenekua behai, eta gaur egonean, bada hotel bat, ongi izeneko. Baina, bai, garai batetik bestera aldatu lekie, bai erabileria eta bai etxien itxuria bera ere, bai. Gerardo, joango gara oin, San Anton plazatxora. Erki ba. Gerardo, heldu gara, oinatiko kale sarrien dauen San Antone plazatxora, esan dugu, ezta? Garai baten honek ikene bela, nola baik kale sarra bea bitan banatu. San Anton plazatxoa. Azteko eta behin, asko ez dugu jakingo, baina hemen garai baten gasolineri hauen. Bai, hemen zen, untxe gauzen leku honetan, hau plataformatxo onutatxo dut horren orduan, eta hemen hemen oinetiko bigarren gasolineri. Bigarren gasolindegi gisa. Izan be, kale hau oinezkoendako bakarrik da, baina lehen hau oinetiko kale printsipaletako bat. Hau zen, oinetia sartzeko eta urteteko kalia, norabide bitxako, kalia, eta hortik lehazpitik etorren, San Prontzio dainoko bidia hemen pasatxe zen, klaro. Bai, kotxiek eta bizikletok eta kamioiek eta danak hemen pasatxe zian. Eta bertako umiak, bada espada argi ez, inoke zarrapoteko, ala? Bai, egun azetan dauten trafiko ondirik, gure mutiko denboratan, langileak, garainea edo beste fabriko batzu eta sartzen zian ordutan, sarteko eta urteteko ordutan, eta bestela, egunaz, jakinea, balako ordutan pasitxe zela, azta egin nongo autobusak, gero bido diru kamioi eta kotxe banaki bai. Eta hemen, hori dana paso baino lehen hau, 19. mende inguruan, herribarruko ermita bat eguen, San Anton ermitia. Bai, San Anton ermitia, nahiko ermitia importantia, herribarruan zian Santamina, goiko partzian, eta San Anton hemen gainean, Zubeltzeko torrian, Kondiaren torrian azpitsuan. Eta horregatik, auzo honek hemendi berako San Anton izena hartu eben, naiz eta orain San Anton izena hor beste kale horri jarri sakon bai. Eta kuriosua da, zeatik bota ebein San Anton ermitia? Bai, hau inguru honeko beti esatu du aitzeko moan. Izan be, hemen dau karaitzezko arroi bat egon zen. Herri barruan, bezala inguruan, hemen arena harrisek eta alako edo. Baina, aitza, aloina inguru hori kenduta, herri barruan ez eben da. Hori aprobetxauaz, aitz hori ata izan zen herriko obretarako eta bar. Eta 19. mendian, pelotaleko barrizia hor kanpoko izanean, hemengo aitza erabili eben hango horromak jasoteko. Eta baita plazako, arkupetako oinarrizak jarteko. Eta dirudienez, tiruak eta egon zian, ermitia horrek birintzatu eta izan, eta nahiko egoera eskasien gelditu zen da bota izan ermitia historiko bat. Momentu bat oinetiko parrokiz izan dako elizia itxitia hon zelako. Eta orduan hau zen, San Anton auzua hemendik berako bi kantoi honek. Orduan, San Miguel auzua goiko partia, eta hemendik bera San Anton auzua bai.
Eta azkenengo kontu bat aipatu dugu, lehenengo referentzietan dagoeneko ja kale zaharra moduan agerketan zala, Rua Vieja moduan agertzen zala, gaur egun be alaxe ezagutzen dugu, eta zu zeu kale zaharrekoa izan arren, zu jaixo berez ez zinen kale zaharrean jaixo, Juan Carlos Alza kalian. Bai, Izen hori hauza Alza kali esatezeko orduan, Juan Carlos Alza izan zen hor kale zahar honen beheko zati hartan dauen etxe dotore batean jasiotako familia bat, eta karlistatan da hainbat personaje izan zen familia horretako, eta gero alkate bat egon zen urte dezentetan, Juan Carlos hori eta horrekin zituen herriko kalian urakin eta herriko iturri monumental honik haren alkateetan denboran jarraiako dira. Jarri zituen bai Etxaluzen, plazan, txaketuneko iturrizea, iturri dotore batzuk, Parisen indako irudiz egin gainea, Parisen inguru indako burdinezko irudiz egin, arriskuak hemen. Eta orduan, Illa Leicester, 1905 edo, kaliari izena datu zakon, eta orduan goiti berainoko kale osoarik Alza kalia izena hartu eben. Eta ni Alza kalian jaixo nintzen eta bizi izan nintzen, depo askoen. Gero baina, ondela urte batzu, hamarkada batzu, berrezkerotu izan zaharra, eta orduan da kale zaharra goiti beraino. Ezen motan, ez da nahazotako izan, jentiak gu betik, non bizi izan, eta ofizialki Alza kalia baina. Kartak Alza kalea eltzen zian, baina zu kale zaharrekoak ziren jazta. Kale zaharrekoak ginen baina. Eta kale zaharrekoak honipe bai, danak. Naiz eta hemen bi jaiote zian, hemendik gorako Samuel Txiki zen, baiatzean, eta handi berako Santikuz. Jai importantia Samuel Txiki zian, behiko gezak baina emizten jarrik. Eta gaur egun be, ez dia edunolako jaixak, Samuel Txikixak. Gerardo Lortza, eskerrik asko. Benetan, gaurko honetan, kale zaharran inguruko kontu honi danak kontatziarren eta saltzean. Eskerrik asko. Ez horregatik eta zoi eskerrak.